Haupa, bideo honetan e, azalduko dut zelan egin behar dozuen zeigarren ariketa. E, izango da oso azalpen laburra, ze suposatzen da, zeuen kabuz egin behar zuela Orduan, e, azteko, bueno, e, badago ez dago PDF-erik kasu honetan, orduan, baina bai dagoela esan da, eh, jarri egin beharko duzuela irudi bat eh, triangeluak egiten eta beste irudi bat pentagonoak egiten. Erabiliz. Orduan, kasu honetan, bueno, azalduko dut zelan egiten den triangeluekin irudi bat, baina karo, zuek gero hori osotu beharko dozue. Eh? pues, koloreak aldatuz, e, triangelu gehiago, eta bar, eta gauza bera pentagonoekin. Bueno, orduan, lehenengoz, e, bueno, asunto izango duzan betikoa, e, aurrekoan, bosgarrenean egin genuena. E, tamaina, pues, nik erabiliko duan pertsona, ja, hau izango da, zuek erabil dezakezue nahi duzuena, baina jarriko dut e, txikiagoa. Eta gero, e, eh, ziurtatuko dodana zera izango da. E, eh, bueno, e, eh, azten garenean mugitzen, pu, a ah, erdiko puntutik abiatuko gara, vale? Ai, itxaron, eh, jarriko dute euskeraz, horre ez nuen topatzen. Eh, joan, eh, lehenengo ez beti, hau, gero, e, egingo duguna izango da baita ere e, apuntatu norabide honetan. Eta nola arkatzarekin, e, trenarekin lan egiten ari garen ez, bueno, e, nik jarri behar dut, baina egingo ditugu hasieran gauza batzuk. Lehenengoz, e, ezabatu guztia, ze, zeo ze, zer aldez aurretik e, marraztuta baldin bat ezabatzeko, jaitzi Arkatsa pertsonaia mugitzen danean e, marrasten azteko eta e, egingo duguna izango da ba, ez dut uste zer, ez dut, ez dugu gehiago jarriko bueno, eta orduan Zer gertatzen da? Pues adibidez, noiz egingo du nahi duguna. E, klik egitean, bandera berdean klik egitean, lehenengo gauza. Vale? Eta imagina zazue guk e, triangelu bat sortu nahi dugula. Triangelu bat sortzeko, azken finea, begiratu egin beharko duguna. Hemen dauka bueno, egingo ditugun triangeluak aldekideak izango direla, eh? alde guztiak berdinak. E, berdinak, neurri berdinekoak, imagina zazue, hau dela gure pertsonaia. Orduan, esaten baldin badiogu mugitzeko, esaten baldin badigu mugitzeko zentzu horretan esaten diegula eun pauso mugitzeko, bale? Eta nik triangelu bat sortu nahi dut, orduan, azken finean olako gauzaren bat sortu nahi dut. Karo, hor nahi egatzen danean, epe, betikoa, pertsonaia ja, dago hemen, e, aurreko praktikan gertatzen e, zitzegun bezala eta dago aruntza begiratzen. Orduan, marrastuko zuen zentsu horretan. Egingo zuen izango marrastu ara. Baino asuntua da ez nik nahi dut hemengo marra hau egitea. Orduan, biratu behar dut pertsonaia e, olan kokatuta egoteko. Gutxi gora bera hemen kokatuta egoteko eta aruntza begiratuz. Eta zenbatekoa da angelu hori? Pues nik badakit eun taugei gradu direla. Zergatik dira eun taugei. Azken finean, zuek dakizue, e, bira batean, irureun irure gradu daudela. Eta hemen daude hiru alde. Bira oso bat egiten dugu hiru aldeekin, hiru alde egitean. Ordan, zatitzen baldin badugu zati iru, hau da, e, iru zati iru, hemen jartzen dugu bat, orduan hau izango da 0, jartze, jaisten dugu 6, bi, hau da 0, e, jaisten dugu 0, 0, 0, eta badago gure esatik eta egina eunta hogei gradu. Horre segatik dakite eunta hogei gradu direla. Eta hemen gauza bera gertatuko zitzaigun, e, eukiko genuke gure pertsonaia, Olan, eta mugituko zen zentzu honetan, baina guk egin nahi duguna da berriro biraketa bat egin onaino. E, ze nahi dugu gure pertsonaia holan jarrita gotea. orduan, hauek dira berriro egun tau gehi gradu. Eta ona hilegatzean e, gure pertsonaia egongo zen era honetan, baina guk nahi dugu, e, beste triangelu bat egin nahi dugula. Orduan, biraketa egin beharko genuke nondik emetik onaino. Eta horiek zenbat gradu dira, pues egun hogei gradu baita ere. vale, orduan ikusiko dozu eh? zelan hori eskratzearekin betetzen dan. Orduan, triangelu bat egiteko zer egin beharko dugu errepikatu. Zenbat aldiz? Iru. vale E, zenbat mugituko gara? pues é un pauso pues morritu un pauso vale eta orain jepadakizue biratu beharko dugu é un taogei biratu é ta taogei jarriko dote denbora minutu bat digo minutu bat, segundu bat ikusteko ondo mugimenduak itxaron itxar. Bale? Orduan, e, bandera berdea sakatzean, alar zera egiten duen. Ikusten dozu, zelan biratzen duen, eta hoa daukagu gure triangelua. Orain, irudi ezberdinak egin bitzak ezue triangeluekin. Hori pentsatu beharko dozu, ezuek, baina imaginaz ezuek. E, eh, oso gauza simplea. Gero aldatu beharko dozue kolorea, eh, ez eh, bakarrik orain egingo dodan bezala hiru triangelu e, eh, eta bar. Eh, orduan imagina orain nik hiru triangelu egin nahi ditut. Claro, hiru triangelu egin nahi baldin baditut zerratatuko da. E, hueltatuko gara ona vale. eta imagina badaukagula gure lehenengo triangelua eginda. olan. Claro, bukatzean gure pertsonaia dago berri, e, pe, berriro astu zaita aukentzea. Gure pertsonaia dago holan. Baina e, claro, guk nahi dugu beste triangelu bat egin. Imajinatzen zaisu bakarrik hiru direla. E, eta nik badakit biratu beharko da dela. Zenbat, pues hiru triangelu egiteko berriro 120. Egingo dugu bostekin, imagina zazu egiten dugula bostekin. Orduan, nik orain egin nahi izango ditut, beste triangelu bat hori bezalakoa. Bueno, bostekin, zeirekin, egiten dugu. Ahi hien egin komaitia. E, imagina zazu egin nahi dodala, e, e, e olako, beste triangelu bat, ez dakit zein posizioan egongo dan. Vale? Baina, mota horrelakoa. Karo, orduan, lehenengo triangula egin eta gero gure pertsonaia dago ara begiratuz. Baino trian, Boah, beti okertzen nahi zuenekin, eh? ara begiratuz. Baina triangelu berri hau egiteko gure pertsonaiak egon beharko zan holan begiratuz. Imagina zazue, zei triangelu egin nahi ditugula. Orduan izango zan, eh, Aldatuko dut kolorea, 76. Pus, argi dago, e, iruro gehiagra du, biratu beharko genuke. Erriten baldoen baduzu esatiketa, eogeta amasei 76, 6 bider 6, eogeta amasei 0. Gaizten dugu 0, 0 76, 0, 0, 0. Vale, orduan, izango genukena, da, ez ere egin baino lehen, de triangilua egiten, hasi baino lehen, gure pertsonaiak mugitu beharko ezoen iruro gehi. Segun zenbat triangelu, triangelu kopurua. Bale, orduan, egin beharko genukena zera izango zen, kasu honetan, etorri ona, eta esan, bueno, egin nahi ditut, sei triangelu. Orduan, kontrola. Errepikatu. Ahi, ya me equivocau. Ei parkatu. Sei triangelu holan. Vale. Orduan, sei triangelu egiteko, errepikatu behar dugu, sei aldiz. Eta zenbat ikusi dugu biratu behar dugula. Ikusi duguna, izan da, e, kontrola, e, biratu behar dugula iruro gehi du. Orduan, biratu, Iruro gehi du? Aber zen olako irudia lortzen dugun. Bueno, ez dut kendu den borarena, badago aukera. Ikusiko duen zuen ez lortuko dugu hexagono bat. Eh, sortutako eh, triangelu hoiekin. Eta badago, e, gauza bat nahi dodan irudia asko triangulu gehiago euki beharko ditu, eta koloreak aldatu, eta abar, hori ja bakutsak bere kabuz, bale. Eta ja, salduko dodan azkenengo gauza izango da, zelan egiten den pentagono bat. Baino pentagonoekin eh, gauza bere egin beharko dozue gero. Orduan, adibidez, e, bakarrik egingo dut pentagono bat eta salduko dut zelan egiten den. Ima jina zazue e, mugimendu ez, e, noiz, e, pues, unea adibidez. Sakatzean eta lehen egin dugun bezala. E, azieran egoteko 0-0 posizioan, itxaran hau dutemen, e, apuntatu eskumaran begiratuz arkatzaren tresnak ezabatu guztia azieran, eta e, jaitzi arkatza. bale Eta orain, esango dio dana izango da pentagono bat egin nahi dut. Gauza bat, pentagono bat egin nahi baldin badot, errapikatu beharko ditut gauzak, bostaldiz. Bostaldiz. Penta da bost. Gono aldeak. Eh? Eta orain, nik egingo dana izango da, bueno, mugitu. Eun pausu berriro Eun, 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 mugitu... Ah, eun pauzu, lehen bezala. Eta, pues, lehen egin duguna, ez? Eh? Azken zinean, izango zan itxaro minutu bat, e, biratu, e, ez dakitzen bat gradu, hori da, orain ikusiko doguna, eh? eta e, beste minutu, beste parkatu, beste segundu bat. Vale? Orduan, e, zen bat gradu biratu beharko dugu. Pues, ikusi, Ai, okartu nahi zela, itxar. E, ikusi egin duguna izan da. E, la, e, iruki bat egiteko, edo triangelu bat egiteko, zati iru zatitu behar dugula. Ka, ikusi genuen aurreko hariketan, e, karratu bat egiteko, e, laro geta margaradu, irurogei zati lau, hau da, idatxiko dut, triangelua. Horaintze bertan ikusitakoa, da nola daude ir, no da nola daude hiru alde triangelu batean eh pues izango da orain egin duguna hau sati hiru ataratzen dala 120 gradu ikusi genuen aurreko praktika bat e, aurreko praktikan 5garren nariketan e, karratu bat egiteko nola karratu batean lau alde dauden eh orduan irureun, eta gradu, zati lau, eta egin behar genuen behar birakita laro gradu. Orduan, logikoa denez, pentagono bat egiteko, zei alde dituena, bui, zei alde, parkatu, post alde dituena, egin beharko duguna, izango da, irure unta iruro gehi, zati gozt. Ogetamaz izati bost, zazpi saspi biderbost, dogeta amabost, dogeta maseik nau bat. Amar, amar satibost, bi. Zero eta badago. Biraketa hori egin beharko dugu. Orduan, azken finan esaten didate. Bakar bat egiteko, egin beharko dugun biraketa izango dela. Bale, eta orduan e, sakatzen baldin badugu e, zuriune tekla Itxaron hau ez dugu geratu. Zure, zure une tekla aurain. Ah, Usen zoe. Ordan, zuek orain, pues badakizu zer den egin behar dozu. Sortu irudiboeat pentagonoekin, eta e, bal kolore aldatu, eta bar. Vale? Morduan, azken finan hori da, zeigarren ariketan egin beharko dozuena. E, oso ariketa kasu honetan. Bueno, pues bestari gabe, zain du, eta ongi segi, eta urrengo e, ariketaren e, arte izango dela urrengo asterakoian.